Zergatik bizi nahi dudan euskaraz? Egia esan jaixo nintzanetik nire parte dalako, hizkuntza hau, neuria dutelako, eta egia esan oso natural bizi naizelako berarekin, aldudan neurrian behintzat, eta horrela bizitzen jarraitzia nahi dutelako. Horixe da. Euskara gu ez bada, ez da ezer. Gu garelako eta guria dalako. Nire ustez Euskaldunak mundu guztitik beste herrialde guztietatik bereizten gaitxuna azkenean hizkuntza da, euskara. Eta Euskaldun hori ere izena ematen digu, euskara duna, geralako. Elgoibar ikastolak euskaraz bizi nahi du. Eta euskaraz bizi nahi hori eskaera bat izatetik errealitate izatera ailegatzeko, horretan lanean gabizen erakundea bera. Gure hizkuntza delako eta euskaraz bizitzea gure nahia eta eskubidea delako. Bai, aisialdian, lanean, interneten eta danetan euskaraz bizitzea gauzatu nahi dugulako. Gure ustez, euskara gure hizkuntza izanik normalena da egunerokotasun guztietan euskaraz mintzatzea. Eta hori izan behar zen gauza normalena. Ez dena normala da, manifestazio bat egin behar izana, hau guretzat lortzeko, ez? Orduan, horixe delako gure helburu normalena. Bani ados nago orain kontseiluak martxan ipini duen kanpaina honekin, euskaraz bizi nahi dut. Azken finean gure gizartean hori gertatzen delako, ez? Edozein tokitara joaten zarenean, oztopoak besterik ez dituzu aurkitzen eta zure hizkuntzan hitz egiteko aukerarikan ez duzulako aurkitzen. Orduan, bai gustatuko litzaiguke, pixka bat jende animatzia dakien behintzat erabiltzen has dadila eta behintzat denon artean aukera gehiago dauzkagun gure hizkuntzan bizi ahal izateko. Morkeiko Mendizale elkartea betidanik egon da euskararekin lotuta. Gerra Zibilaren ostean, mendiirterak egiten ziren euskara erabiltzeko, eta horrela sortu zen elkartea. Gaur egun, euskara da Morkeikoren hizkuntz naturala, eta ingurukoekin ere hala izatea nahi dugu, hizkuntza naturala. Euskalzale eta euskaldun famili baten jaio nintzen. Euskara maitatzen erakutsi zidaten, euskaraz bizi naiz. Eta hurrengo generazioak ere alaixe bizitzea gustatuko litzaidake. Itxitxa amamek geure eskutan jarri zutelako eta geuk ere aberastasun handi hau ondorengoen eskuetan jarri nahi degulako. Galderan bertan dago arazoaren muina, ez da? Ze nola, zertan galdetzen diogu euskalduneri euskaraz biziteko. Daramago ja 2000 urte Euskal Herria euskaldun nahian, eta oraindik ere galdetzen diogu hori, galdera bera egiten diogu. Orduan, bide horretan, bizi izateko euskaraz, egin behar dugun, denon artean egin behar duguna da, euskaldunaz, euskararen munduan sartu eta konpromiso hartu, eta bestaldetik, bideak edo zubiak ireki, euskaraz bizi izateko, euskaraz orain momentuan ez direnak bizi, ez da? Hori lortzen dugunean, espero dudana da, danak Euskal Herria euskaldun bat egitea.